Energia berriztagarrien ekoizpena, autokontsumo partekatua eta energia kontsumoaren eraginkortasuna zein aurrezpena sustatzeko asmoz sortu genuen Enerkom, Hernaniko Energia Kooperatiba Herrikoia. Bide horretan, ideietatik ekintzetara pasa eta azpiegitura propioak eraiki eta erabiltzen hasiak gara, energia denon artean sortu eta kudeatzeko. Instalazio mota honi esker, 2 kilometroko eremuan kokatzen den edonork kontsumitu ahalko du guztion artean sortzen dugun energia. Norbere poltsikoari autokontsumitutako kopurua aurreztuz. Gainontzekoa, ohiko saretik hartzen eta hauei ordaintzen jarraituko dugu. Gauzak horrela, helburua ahalik eta gehien autokontsumitzea da, soberakinak ekidin eta arduraz kontsumituz. Irizpide sozialen arabera izendatutako erabiltzaile bakoitzak instalazioan sortutako energiaren zati bat erabili ahal izango du. Erabiltzaileak autokontsumitzen ez duen soberakina, sare elektrikoaren jabe den konpainiari itzultzen zaio, salneurri oso baxuan. Hori dela eta, ahalik eta gehien autokontsumitzea dugu helburu, instalazioetan albezain beste erabiltzaile bilduz. Horrela, erabiltzaileon aurrezpen ekonomikoa lortzeaz gain, CO2 isuriak murriztuz, ingurumenari kaltea murriztuko diogu egungo modelo energetikotik ateratzeko lehen hazia landatzen dugun artean. Zuk ere modu komunitarioan autokontsumitu nahi baduzu, onuraduntzaren bitartean aurrezten duzunetik, ekarpenak egiten joango zara, Enerkomek proiektuak autofinantzatzen jarraitu dezan. Enerkom, Hernaniko energia berriztagarrien komunitatea. Burujabetza energetikoa lortu nahi dugu. Egin zaitez bazkide.